Laboari gustatzen zitzaion ahotsarekin jostatzea, hitzakin jostatzea, eta horako hitz joko batzuk kapturatu egiten. Pixka bat distorsionak ere egin ditugu. Hau adibidez sartzeko aurrera da. Baina horrez honetan, bihurrikeria egin behar ditugu ere, pentsatzen dugu gaixoak bihurrikeria handiagoak egiten zituela bere egunerokotasun horretan. Nahastu egin dugu, bere jolasa, eta gaur egunean dagoen beste hizkuntza baten jolasa emateko joko bat sortu dugu. Beti aldatu egingo da, nahastu egingo dira zenbaitetan, zenbait kantu oso luze dira, zenbait oso labur, eta jostatzeko tresna sortu dugu beste dira. Eta, ez da txala bat ingo diogu komisariari, Thank you.